Xabe izazi naiz, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, Uni honetan psikologia fakultatean gaude, etxe honetako irakaslea naiz. Nire jakintza lorra etologia da, datu analisiak, estatistika ematen du, eta nire ibilbidea solotuta egon da euskarari lotua. 2004. Urte bitartean Udako Euskal Unibertsitateko zuzendaria izan nintzen, eta betitik euskalgintzari lotutako ekimenetan, bat soziolinguistika aldizkarian kolaboratu izan nuen, Txillardegirekin ikasle eta lankide izan nintzen, soziolinguistika matematikoa lantzen, eta UEUko zuzendaritza utzi ondoren Gaindegiako lehendakaria izan nintzen. Gaindegiako lehendakaria 2004-2012 urte bitartean. Gaindegia izatez da Euskal Herriko Ekonomia eta Gizartearen Garapenerako Behategia. Proiektu bat sortu zen sozioekonomiaren munduan, eta ni irakaslea nintzenez, hor sindikalgintzako Rafa Díez, Anton Lafont, enpresa munduko jendea, eta hautatu ninduten lehendakari izateko proiektu horretan, eta hor ibili izan naiz. Nola nahi ere, holako kontuetan beti ibili izan naiz lanean, eta aparte, hortaz gainera, euskal gintzen. Nire burua nik konsideratzen dut euskal militantea naizela.